Hementxe segitzen dugu Zurriolako butaka saioan eta dagoeneko urrengo gomidatua gurekin entuku. Abes batza bat du oinarri, nolabait Voces de Papel zeneko dokumentalak eta Jose Antonio Agirre lehendakaria ere oso presente du lan honek. Horri buruz hitz egiteko dokumental honen zuzendaria gonbidatu dugu gurera eta aurrekin dugu Estibiu Urresola. Kaixo eta ongetorri? Kaixo, eskerrik asko. Bueno, aste arden estrenatuko dute Printzipa Zinema Aretoan dokumentala eta ez dakit beti galdetzen dizuegu estrenaldira hurbildu ala, ez dakit prestatzen zareten, egokitzen zareten gogoa izango duzu erakusteko. Bai, gogoa erakusteko eta partekatzeko dokumentalean parte hartu duten pertsona askorekin gogo pilo bat. Claro, nervioak etortzen edo, bueno, igartzen hasten direla data heldu etzen den heinean, ezta? Baina, bueno, konfiantza izan behar dugu, zehaz, azkenean egon gara dokumentala hau denbora guztian komunikatzen, azaltzen jendeari, eta beraz, oza, ez dakagu ja zer eginik, ezta? Eginda dago, beraz... Erakusta falta. Bai, bai. Hone, patu behar da, ETV-ren enkargu zeginako dokumental bat dela, eta horrentxe epatu bezala, Jose Antonio Agirre lehendakaria presente duena. Zer nolako da bere garrantzia dokumental honetan? Zer da bere figuraz aipatu nahi izan duzuna, gehiagik kontatu gabe? Bai, osea, bere presentzia ez da oso, ez da agertzen, ez bada trama principala mugiarazteko, ez da? Jose Antonio Agirre bai izan zen politikari bat kultura eta artearekiko sensibilidade haundikoa, ez da? Eta ez bakarrik bera musikaria zelako, baizik eta, bueno, parte hartzen zuelako euskal kultur gintzaren munduan, gerra baino lehenago, baina euske gerra momentuan, gerra estanda egin zuenean, bere lehen erabaki politikoetariko bat izan zen abes batza hau sortzearena. Ere soinka, ez da? Beraz, Agirre lehendakaria agertzen da historia honetan, ba, ere soinkaren jaiotza mugiarazteko, bai eta epopeia honi bebai bukaera emateko bigarren mundu gerra estanda egitera zinjoalako eta beraz hori abes batza bebai bukatzeko gutuna berak bidali zuen. Aipatu dugu enkargu moduan hartu zenuela, baina izan duzu askatasuna gidoia egokitu, moldatu eta nahi bezala jartzeko? Guztiz, ze izan ere dokumentala ba, esan duzu moduan proiektu handiago baten markoan jaiotzen da eta zuzendari bakoitzari eman zizkiguten konsigna bakarrak izan ziren hiriburu bat eta kontzeptu bat. Nire kasuan izan zen Paris eta erbestea jorratu behar nituela, ezta? Eta hortik aurrera ja Eresoinkaren historia eta hori guztia ja nire kabuz topatu nuen eta bereziki eskuzabalak izan dira nire planteamendua bebai onartzen, zen bakarrik Eresoinkaren historia kontatu nahi nuen, abaizik eta nolabait gaur egungo euskal artisten begiradaren bitartez bebai artearen garrantziari buruzko hausnarketa bat egitea ere. Eta euskal artista hauek ere Parisekin lotura estua daukate, beraz hor iragana eta orainaren arteko ibilbide horretan zan aposturik handiena niretzako eta ba, bai, sentitu naiz nahiko azke ba, egin nahi izan dudana kontatzeko. Zazen garrantzitsua den hori. Bai. Dagoeneko aurreratu duzu, Eresoinka abes bat zapera, epatu behar da, 1936ko gerraren ingurumari horretan sortu zela Saran, eta pixka bat ere, bueno, ba, abes batza horren ibilbidea ere islatzen saiatu zarela. Benetan, harrigarria da eta akaso, ez oso ezaguna abes batza horren ibilbidea, ez? Hori ere, pentsatzen dut dokumentalan honek ondora kutsita ikusentzularentzako oso interesgarri izan aldela, ez da? Bai, nik uste eta harrigarria dela hitza, ez da? Eta harrigarria zergatik, bueno, ni historia topatu nuenetik, jasi nintzen jendeari, joske, ba, omen zegoen abes batza inorketzekien historia honi buruz, eta izan zen benetan, ba, claro, ulertu behar da hori, 36 alderan Euskal Herrian bizi hasi zela errenazimendu kultural bat, ordura arte nahiko bueno, kultura popularra eta bazterrekoa, bueno, auzoetakoa eta baino justo udazibila piztu baino lehenago hor bazegoen astena zijoan mugimendu artistiko
bueno, Euskal Herriari buruz ari naiz, oso potentea gudarekin utzi zutena. Eta orduan, bai, da harrigarria nola, hasiera batean, Frantziatik barrena sakabanatuta zeuden errefugiatu pilo bat, Saran bildu izan zirela, eta nahiko modu klandestinoan hor montatu zutela, hori, 200 baino gehiago artista biltzen zituen espektakulo ikaragarri handia, eta bereziki da importantea lortu zutelako, Pariseko eta Berlin, bueno, Europako zenbait herrialdetako eskenatokirik importantenetan espektakuloa ematen, ez da. Hori da, bueno, niretzat izan zen, benetan harrigarria ez jakitea, ez izatea. Baina hori da gure historia. Bai. Eta erbestean geratu zen, eta pixkat ere zuzaretu zarena dokumental honen bitartez, berreskuratzen eta erakusten. Horrek esan nahi duena da, normala denez, euskara, gaztelania eta frantsesa uztartu dituzula, eta nahiko modu naturalean. Argi zenuen hiru hizkuntzak nahastu nahi zenituela hainbat errealitate eta errealitate jakin bat erakusteko? Bai, izanez, jolastu nahi nuen horrekin ere bai, ezta? Ez da bakarrik, azkenean dokumentala da, artea, zergatik artea izan daiteke borrokarako erraminta bat, ezta? Eta ere soinkaren historia, baina beste artista hauena ere. Gaur egungo artista hauek antzerkigintzan, dantzan eta arte grafikoetan dabiltzat, ezta? Eta ez da bakarrik lenguaia artistikoa, baizik eta lenguaiak, pertsonek erabiltzen dituzten lenguaia ezberdin horien inguruan ibili nahi nuen, ezta? Mugak aztertu lenguaiaren esparru bi hauetan. Hizkuntzena beti izan da fundamentala. Uh-huh. Esan nahi dut, erbestea jorratu behar nuenean, erbestearen kontzeptuari lotuta dagoen zerbait da muga. Eta gainditu behar duzun muga bat, ez da? Eta lenguaiek representatzen dute mugaren alde bioietan bizitren mundu ezberdinak. Uh-huh. Eta mundu ezberdinakien arteko zubiak nola sortzen dira sormen prozesuetan, baita bizitzan ere, hori izan, bai, eta oso naturalki atera zen, noski, ze, Hendaiako neska bat daukagu, Ego Euskal Herriko leku ezberdinetako euskaldunak, frantsesak ere bai, Paris, bueno, bai, oso, eta horregatik konbidatzen ditut bai ikusleak zinemaldian ikustera bertan jatorrizko bertsioa jarriko dutelako, ezta? Eta hori da, hori da zure lura bentzat, Bai. Eta zure ametsa bentzat erakutsi izatea bere horretan dokumentala. Bai. Normalaren bezala, dokumentazio lan asko egin behar izan zenuen, egia da akaso Eresoinkari buruzko liburu bat idatzi duela Philip Reinerrek, eta Jose Antonio Agirreren ideia bat ageria dokumentalean, Reinerren ahotan, bere ahotan hain justu, eta ondokoa da, ez? Kultura beti handiagoa da gerra guztiak baino. Arrazoirik ez zaio falta. Ez zaio falta, izan ez hori. Ezkenean hemen planeta honetan gaudenok joan egiten gara, ezta? Osea, gure pasabidea hemen oso txikia da, eta kultura beti gainditu egiten gaitu, ezta? Beraz, zeintzuk gara gu kulturaren aurrean, eta sortzaileak. Kultura horren sortzaileak, ezta? Eta zurea ere geldituko da? Eta? Zure lana ere geldituko da, kultura bezala? Hori denborak esango du baiter, ezta? Denborak jartzen du bere kriba. Bueno, baduzu Agirre lehendakariaren proiektuko beste filmak ikusteko gogoa? Bai, noski. Batzuen kasuan, hasieratik nekielako historia, eta beste batzuen kasuan ez dakidalako ezer ez horien inguruan beraz grina. Eta bai, jakitea, gero ikusi eta gero, bebai, partekatzea da gustatuko litzaidakena gehien bat, nola bakoitzak eraman duen hain zabala zen gai hau, edo planteamendu hau, eta nola bilatu izan du hirian zehar, bueno, bere prozesua partekatzea bestut polita izaten ari dela eta izango dela beste batzuekin oraindik ez dudalako. Dezulako hitz egin. Bai. Zure ustez, denbora nahikoa izan duzu dokumentala behar bezala osatzeko, edo denbora gehiagorekin mami gehiago sartzeko aukera izango zenuen, kanpoan utzi behar izan duzu zerbait utzi nahi ez zenuena, nolakoa izan da azken emaitza horretara iristea?
Bueno, nire kasuan 18 hilabete egon gara eta ez da, ez dut uste, o sea, dena izan da denbora guztian oso justo. Bai, eta claro, noski denok eskatzen dugu denbora gehiago, baino hala ere bebai ikusi dut epe mugak eta egon izan ez balira gauzak egiteko, ze igual pertsonai batzuk etortzen ziren ona eta ja bazi joazten beraz egin behar genuen hori, ja, eta eske gauzak askotan ola ez badira ez dira ateratzen, ez da, eta noski, mamia, bueno, edo zeinetik edo beste dokumental ezberdin bat izango litzateke igual. Baina ala da. Bueno, ala izan da. Ala tokatu da, eta botez de papel ikusi nahi duena, karla horrela ikusi. Moment, bai, momentuz, 18 hilabete bat jogin jo ere, ez dut ondo egon dela, ja, igual beste historietara jateko. Jarriko zara. Ba, ukazu asmoa zinemaldian bestelakoak egiteko, gaur promozioan gauza dugu gurekin, baina zengo duzu aukera beste hainbat film edo nahi beste ikusteko? Hombre, espero dut, entre pasea, bueno, prentxaurrekoa, gero badira bebai ekitaldi zenbait nun parte hartu nahi dit. Nahi dituna, bai. Bai, hemen Euskal Emakume zinegileen elkarketa bat dago, kele bai. Erraretoan. Usatuko litzaidake jute, baino, eske justo da nire pasearen ondoren, saiatuko naiz, baino oso ekitaldi eta mugimendu interesgarria gonbidatzen zaituztetzuek denok. Gonbita duzatu dago. Zinegile guztia jutera. Eta, klaro, pelikulak orain dikarin ez antolatzen egutegia. Kitxinak ikusteko bebaik jendeak nola mugitzen dituen proiektuak orain dik paperean daudenean. Hori oso interesgarria iruditzen zait. No? Eta aberazgarria. Lanera ere etorri zara, beraz. Bai. Tamazaren of course, baina bai. Bai, of course. Baina, bueno, bai, izango zu orduan, bai aukere ikusteko bai filmak eta lan pixkat ere egiteko. Ba, ez de horrezola, eskerrik asko gure izateagatik. Bodez de papel, hori da, gomendatzen dizugun dokumentala, eta nahi duenak bintzat, aukera badu ondo behira ezala programa ikusi alditzateko. Ba, mi esker eta animo. Bale, eskerrik asko.